Lehen mailako osasun arreta babestea eskatu hainbat lagun elkartu ziren atzo Elizondoko osasun etxearen atarian. Nafarroko mediku sindikatuak antolatutako elkartaratzera Elizondo Donezte Beta Lesakako oinarrizko osasun zonaltako profesionalak hurbildu ziren. Osasun sailak koronavirus txertoaren dosi gehigarria emateko plangintza egiten du adinekoen egoitzetan. Gauerdian indarrean sartu da ostalaritzan eta gaueko aisialdian ordutegiak malgutzen dituen foru aginduan. Nafarroko 80 udalerriren arteko birziklatze lehiaketak 24 handitu du materia organikoaren bilketa. Sakanan eraikitako konpostatze instalazioari esker urtean 1000 tona hondakin tratatu ahal izango dira. Gobernuak Nafarroko baso biomasa biltzeko, eraldatzeko eta hornitzeko zentro pilotua aurkeztu du Agoitzen. Bertizko Jaurerriko Parke Naturalak 2021ko ate irekien eguna ospatuko du larunbat honetan. Txistu eta gaita arratsaldek azken emanaldiei ekinen diete eta musika eskainiko dute Gazteluko plazako kioskotik astearte eta ostegunetan 6:30 zortzi terditara. 2021ko mapamunditarrak ekimenak gorpuzaren mugimenduari eskainiko dio edizio berria 6 erakusketa, 3 sormen ekintza, zinema ziklo bat eta lantegi irekiekin. Lehen mailako osasun arreta babestea eskatu hainbat lagun elkartu ziren atzo Elizondoko osasun etxearen atarian. Nafarroko mediku sindikatuak antolatutako elkartaratzera Elizondo Donezte Beta Lesakako oinarrizko osasun zonaltako profesionalak hurbildu ziren. Baitere hainbat bizilagun. Herrietan kalitatezko arreta langile hutsuneak bete zioen pankarta baten atzean eta SOS lehen arreta zioten paperak eskuetan zituztela egin zuten protestaldia. Aspalditik egoera kaxkarra baldin bazen, Urdazubin asteburutako guardietarako medikurik ez izatea oraindik okerrago egin du. Osasun departamentuak ez du Nafarrora osasun langileak erakartzea, ez da bertakoek aldegitare uztea lortzen eta gainera, medikurik gabe arreta baldintza berean eman daitekela dio. Plaza uniz ez direnez betetzen, beste profesionalak lanez gainezka daudela salatu dute bertan. Gaur egungo egoera txarra bada, etorkizunean ez dela hobea izanen uste dute osasun arloko profesionalek. Sindikatuaren arabera, gaur egun Nafarroan betegabeko 59 mediku plaza daude, baina aurten eta 2022ko aurrikusiak dauden langileen erretirioekin bertze 55 izanen lirateke. Aspalditik jardunean ari diren bertze medikuek betetzen dituzte hutsune horiek. Baina horrek ez du errealitatea ikusten uzten eta profesionalen nekea muga onartezinetara ailegatzen ari dira. Landa eremuetako mediku kopurua murrizteko arrisku ere hor dagoela gaineratu dute. Elizondo, Lesaka edo Doneztebeko eremuetan badira mediku plaza bete gabe eta ez dira ordezkatzen ari. Lehen zeuden zerbitzuak bete gabe uzten ari dira. Erizainen gainean uzten ari dira beraiei ez dagokien ardurak. Osasun sailak Nafarroko adinekoen egoitzetako 5.000 erabiltzaile ingururi koronabirusa txertoaren dosi gehigarri bat urrian zehar txertatzeko plangintzan ari da. Osasun publikoaren batzordeak atzo goizean adostu duen bezala, hauskortasunaren, patologia aniztasunaren eta ingurune itxien profilagatik Nafarroak gai horren inguruan defendatzen duen jarrerarekin bat etorriz. Nafarroko Unibertsitate Publikoko kiroldegian jarritako gailuaren atzoko itxierarekin txertaketa kanpainaren fase berri bati ekingo zaio. Urrian 12 urtetik gorako pertsonen 80%ra iristeko. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak berretxe egin ditu gobernuak 34/2021 foru aginduan koronavirusaren aurka planteatutako neurri espezifiko berriak. Izan ere, neurri horiek aste honetatik aintzinera erkidegoak bizituen batez besteko arrisku epidemiologikoaren egoerara egokitzen ditu. Aretoak aldeko iritzia eman ondoren, pakete berria jasotzen duen foru agindua gauerditik aintzinera jarriko da indarrean irailaren 30 arte egun hori barne. Arauak bestea beste ostalaritzako eta gaueko aisialdiko ordutegiak malgutzen ditu, bai eta garraioen edukiera ere,
gazteentzako eta aisialdirako bajerak irekitzea ahalbidetzen du eta kanpoan gehienez 10 laguni bilerak egitea eragozten du. Bio-hondakinen birziklapen handitzeko eta hobetzeko Nafarroko Gobernuak eta hondakinen partzuergoak 92 herritan bultzatutako ekimenari esker batez beste 24 igo da berreskuratutako materia organikoa bildutako kantitatea pisatu ahal izan den udalerrietan. Gainera, aurreko urteko datuekin alderatuta, gainerako edukiontziari botatako hondakinak 15% murriztu dira, zabortegira zuzenean doan volumena eta horren ondorioz CO2 isurketa murriztuz. Lurralde Kohesiorako Kontseilari eta Nafarroko Hondakinen Kontsortzioko lehendakari Bernardo Zirizak etxarriaren atzen parte hartu du udalerri arteko lehiaketa hontako herri irabazlei sariak banatzeko ekitaldian. Hain zuzen ere, 300 tona plastiko eta kapsula birziklatu baino gehiagorekin egindako hiri altzariak jasoko dituzte irabazlek, ekonomia zirkularraren prozesua osatzeko. Nafarroko hondakinen planean ezarritako konpromisoa nabarmendu du Zirizak, hau da 2027an, sortutako materia organikoa guztiaren 70% bereiztea. Gaur egun batez besteko 33%koa da Nafarroan, beraz, Kontseilariak organiko kopa bezalako ekimenak azpimarratu ditu herritarrak kontzientziatzera bideratuak. Bernardo Ziriza Lurralde Kohesiorako Kontseilari eta Hondakinen Partzuergoko presidenteak zein David Oroz Sakanako Mankomunitateko presidenteak Sakanako konpostatze instalazio berria bisitatu dute. Urtean 1000 tono hondakin tratatzeko ahalmena du eta saiestuko du tona horiek beren tratamenturako 100 kilometro kaparroko biogasaren lantegiraino garraiatu behar izatea. Arbizun eraikitako instalazioak Sakanako eta Mendialdeko mankomunitateetako 30 herri ingururi emango die zerbitzua eta 800.000 euro inguruko aurrekontua izan du bezik gabe. Nafarroko Gobernua finantzatua toki inbertsioen planaren bidez 620.000 euro eta gainerako ekarpena Nafarroko Hondakinen Partzuergoaren eta Transizio Ekologikorako eta Erronka Demografikorako Ministerioaren kontura 95.000 euro izan dira. Solairu berria Utzubar inguruan dago, Arbizuko zabortegiaren ondoko 14.000 metro kuadroko lursail batean. 25 kakotx 20 metro zabal eta 100 metro luze eta 2.520 metro karratuko azalera eraikia duen oin plano angelu zuzeneko eraikin estali bat du. Materia organiko hainbat fasetan tratatzen da instalazio berrian, deskargatu ondotik zati horretara bota diren elementu desegokiak azaletik kentzen dira. Labaintzeko eta birrintzeko makinekin prozesatzen da eta inausketak birrintzetik datorren material egituratzailearekin nahasten da. Deskonposizio fasea materia organikoaren sekzio trapezoidaleko piletan egiten da, 55 eta 60 gradu arteko temperaturan eta aldian behin iraulketak eta aireztapenak egiten dira eta ondoren zartzapen etapa helduko da. Sakanako mankomunitateak inguru horretako 30 herritako hondakina biltzen ditu Aizkorbe, Alsasu, Arbizu, Arruazu, Bakaiku, Dorrao, Egiarreta, Ekai, Errotz, Etxarren, Etxarriaranaz, Etxeberri, Iriberri, Arakil, Iabar, Irañeta, Irurtzun, Iturmendi, Izurdiaga, Lakuntza, Lizarra, Lizarragabengoa, Murgindueta, Olasti, Satrustegi, Uarte, Arakil, Unanu, Urdiain, Urritzola, Ziordia eta Zuatzu. Nafarroko Gobernuak transizio energetikoaren arloko ekimen publiko berrienetako bat burutu du Agoitzen baso biomasaren eraldaketarako eta hornidurako zentro pilotu bat sortuz. Helburua da bizitegi parke publiko zein pribatuetan energia berdea hori pixkanaka ezartzea, jasangarriagoak izan daitezen. Zentro hau mugarri garrantzitsu bat da biomasa aukera jasangarria tokian egoitzitako eta lehiakorra izatera heltzeko egin dugun esfortzo kontuan hartuta, adierazi du Nafarroko Gobernuko lehendakari ordea den Jose Maria Ayerdik Agoiz udalerriko zentroko instalazioetan bertan ospatu den ekitaldiko bere mintzaldian. Horrekin batera Ayerdik azpimarratu du ekimen hau kate maila giltza badela hirien deskarbonizazio pixkanakako prozesuan zein elementu zutabe modura planteatzen dugun hiri jasangarritasunerako Navarra Green Nafarroko transizio ekologikoaren estrategian.
Bertizko Jaurerriko Parke Naturalak 2021ko ate irekien eguna ospatuko du larunbat honetan. Lorategi historikorako debaldezko sarrera, bisita gidatuak, tokiko produktuen azoka, musika eta dokumental baten proiekzioa barne. Egunean zehar lorategi historiko artistikorako sarrera debalde izango da parkearen irekiera ordutegian. Hau da, 10:30 ordubitara eta 4:00 Koronavirusak eragindako osasun neurriak direla eta jarduera guztiek edukiera mugatu izango dute, beraz, aldez aurretik izen ematea gomendatzen da 948 59 24 24 telefonoan edo zinberti@navarra.net helbide elektronikoan. Lorategi historiko artistikora 10:30, 11:30 eta 4:30 egingo dira bisita gidatuak. Adin txikikoentzako sarrera debalde da, helduentzako berriz 3 eurokoa da eta harrera eta informazio etxolan eskura daitezke. Gainera, Jauregiko Dorotea Aretoan Anderea dokumental errealista eta oninirikoa proiektatuko da, euskal mitologian pertsonaia eta jainkotasuna nagusian oinarritua. 2 emanaldi egingo dira, bata euskaraz 12:30 eta bestea gaztelaniaz 8:00. Musikak ere bere lekua izango du ospakizun hontan. Amaiurko Gaztelu taldeak 6:00 kaperan eskainiko duen kontzertuarekin. Eskaintza osatzeko argitsu artisauen elkarteak tokiko produktuen azoka jarriko du parkeko zelaian 10:30 ordubitara bitartean. Oporrak bukatzearekin eta ikasturtearen hasierarekin bat Iruñeko udalak uda hontarako prestatu duen kultur programazioak bere azken hitzorduei ekinen die. Hori da txistu eta gaita arratsalden kasua. Izan ere, ekainaren 15-tik irailaren 23 bitarte, uztailako eta abuztuko lehen 15aldiko etenaldia izan ezik, udako arratsaldetako beroak girotu dute musika tradizionalaren bidez. Musika izan da protagonista uda hontarako aurreikusitako 18 emanaldietan, hainbat estilo eta doinuen bidez. Pasodobleak, polkak, zortzikoak, porrusaldak eta kalejirak entzun dira. Zeinak pandemia garai hauetan gogora ekarri bai dizkigute dantzatzeko, elkartzeko, hurbiltzeko eta besterik gabe, gozatzeko murrizketarik gabeko aurreko urteetako tradizio eta oroitzapenak. 2 aste baino gutxiago falta dira txistu eta gaita arratsalde horiek amaitzeko. Irailaren 23an izanen da, baina ordura arte hitzorduak egonen dira. Gaur arratsaldean eta irailaren 21an asteartearekin 6:30tik 8:30 iluntzen ari denean bukatzeko. Iruñako txistulari taldea da eta Iruñako gaiteroak elkartek interpretatuko dituzte kantak, beren musikarekin badera, Gazteluko plazako kioskotik. Udako txistu eta gaita arratsalde horiek 2 elkartek Iruñeko udalarekin duten kontratuen barruan daude. Ekitaldi instituzionaletan laguntzeaz gain, kontratuak beste hitzordu batzu barne hartzen ditu, hala nola dianak eta herriko festei eta harrera ekitaldietan eta ekitaldi ofizialetan egoitzari loturiko beste hitzordu tradizionalak. Mapamunditarra kultur programa urriaren 24 bitarte eginen da Iruñako Uharteko eta Atarrabiako hainbat kulturgunetan eta gorputzaren mugimenduari eskainita dago. Bere 15. edizioan eta mugimendua sortzen duen mugimendu bat izenburupean, asmoa gorputzak zeharkatzen duten eta azalaratzen diren emozioak behatzea da. Horretarako 6 bakarkako erakusketa 3 ekintza zinema ziklo bat, lantegi irekiak eta ikastetxeei zuzendutako hezkuntza proposamen bat programatu dira. Mapamunditarrak ekimenak lan ildo berean jarraitzen du aurreko 5 ediziotan egin bezala, gorputza ardaz hartuta, gizartea aldatzeko esparru gisa. Jorge Urdanoz, kultur eta berdintasuneko zuzendariak eta Alessandra Baures Mapamunditarraren komisarioak atzo goizean aurkeztu dute aurreikusitako jardueren programa, bai eta Ziudadelako erakusketa aretoetan, mistoen eraikinean eta labean, eginen diren erakusketak ere. Prentsaurrekoan ere 3 egilek parte hartu dute, Marian Mispelare, Itxaso Iribarren eta Germán de la Riba, ostiraleko eta larunbateko sormen ekintzen protagonistak. George Didier Huberman filosofak honela definitzen du emozioa. Gure barneko nitik jalgiarazi eta kanporantz edatzen den mugimendua. Mapamunditarrak 2021 ekimenak arteko erdiko eremua aztertzea proposatzen du, hor gertatzen baitira emozioak. Pertsonen artekoak zein pertsonen eta munduaren artekoak.
Behin horretan egonda, haien potentziaz ohartarazten gaitu, bai eta zabaltzen duten energiaz eta haien eginkizun politikoaz ere. Horretarako artista multzo bat gonbidatu du, persona anonimoen keinuak biltzeko edo keinuak egiteko. Sentitu eta pentsatzeko proposamen gisara. Hartara erakusketak, performance, proiekzioak edo lantegiak eginez, ibilbide bat osatu dute bertatik behatu eta ekiditeko. Gaurtik aintzinera honako erakusketa hauek izanen dira ikusgai Ziudadelan. Anonymous Project Itxaso Iribarren, Germán de la Riba, Marian Mispelare eta Maria Korkouta, naiz eta artista gonbidatuek erabiltzen dituzten formak anitzak izan, argazkigintza, zinema, marrazkigintza, eskultura edo ekintzari lotuak, esperimentazio eta hausnarketa eremu amankomunak partekatzen dituzte.